Hasten hori eta eskerrik asko etortzearen. Hasiko gara gaurko gai zerrendagaz, lehenengo puntuen, 2025ko uztailaren 23ko ez-ohiko osoko bilkuraren aktaren onarpena hala badagokio. Bai? Ados danok? Bale. Bigarren beste akta bat da, 2025ko abuztuaren 22ko premiazko ez-ohiko osoko bilkurako aktaren onarpena. Zinera, no? Bai, hori da. Ez dugu guzatu. Bale. Abizin zen premiazkoa. Bai. Gaiak berak eskatute, orduan lortu gendune minimoa 6koa elkartzea eta bideratu zen. Bale. Hirugarrena 2025ko hiruko ez-ohiko osoko bilkuraren akta. Honetan, bai? Ados danok. Bai. Beti gabizaktak justo rozando la arena. Apururete barrura badoa sobre kanpotik bat, baina. Bai. Bai. Laugarrena alkatetza dekretuen kontu emotea. Bai, bergaren bat, zalantzaren bat, listo, bai. Bosgarrena, alkatearen 0,5ko ordainsari igoera osagarria, 2024ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. Hau da, sektore publikorako langilentzako onartu zen azkenengo plenoan gauzagarri. Bai? Bale, bozkatuko dugu. Aldeko bozka? Bale, zergarrena, arratie antirrazista udal mozinoa. Hemen, esatea, hau ikainaren 10ko datagaz da deko sarrera mozino honek. Jakinda mozinoak bakarrik ohiko osoko bilkuratan landuan direzela, harremanetan gara nintzen pertsonalki mozinoa sartu zoben pertsonagaz, eta azaldu jako nepien kontue, zergaitik, nonbin norakoak, eta ondirapen azaldu jakien pertsonalki badako zela Marian eta Zurinen artean, egiten den, legeak berak maketan egon, batzorretik pasatu beharreko kontue. Hor azaldu jakien zelan gu beste mozino bat sartuten zela, kontu edan zala inor etorri, bale? Orduen, honan galditan da kontue. Argi gelditu jaki, eskatan zeudina esan urrengoko osoko bilkuran, bai? Eta bebai eskatan horreina hemen, azalmena emonda, erakutuko danok, honekiko ardurei hartua eta mozinoaren gaineko bozketa publikoa eitea. Eskatuten dutzo udalari. Beraz, gero, emaitza agotaz, emana publikoa, azalduko jakie, dituko txeni bihar, pertsonalki azaltzeko eta... Bale, bozkatuko dugu, aldeko bozka, kontrakoak, aztertzen hori, lapis. Bale. Hemen, ezakite, azalpen egure dozu nemo, guk, esatea guztizadoz gauzela, esaten baina mozinoan pintaketak rasistak, pintaketak edo fripoiak edo dena den guztiz ados gauz horregaz, ez dago onargarria direz, lemoan, arratien eta munduko edozein lekutan bai. Baina hori esan da, eskatzen dutxena da, egoerarekiko ardure hartzea udaletxeri. Erantzuna da, udalak erantzun kizun hori aspaldi dekola hartu, eta lanean gauzela, serioki, eta gai bat delikatua dela, arduratzen duzkuna, eurei eta guri, guztioi, lemoa osoari eta arrati osoari, eta hori dela eta guk planteatzen dugu beste mozeino bat ekarri dugu. Bale, hori gure azalpena izan da, hori pribatuetako mozinoaren landu zana batzordean, zaztegaren puntuari dagokio, bai?
Guztakite beharrezko dan mozio irakurtzea, zalantzaren bat, ez? Hemen esan da, aipamen berez emoten egiten jakola dokumento estrategiko batzuei, eta hau migraziorako euskal itun soziala da, eta gero harrera ehundu dokumentua. Eudelek 2008an adostasun hau batez onartutako orduan. Hau ze dokumentuak behin mariani, batzorde horretan basatu jako. Bai, esatea, hain izan dut eta esatea, seriotik gabizela lanean, oso arduratute, zorroztasunez eta lan talde bat oposizioak badaki galdetuta erantzun jako nazaldu jako beste batzorde baten. Lemoako udala, hainbet arlo gauz sortutako talde horretan, udaltzaingoa irigintza bulego berdea, Arratik Udaleman Komitateko gizarte zerbitzuak, zelan ez, eta Beruzko Jaurlaritzatik etorkinen harrera eta integrazio zuzendaritza, emigrazio eta asilo zuzendaritza, etxebizitza eta hiri agenda saila, Bizkaiko Foru Aldundia, hirugarren sektoreko entitateak, lanean gabiz, buru belarri, bale? Eta hemendik aurrera horrela jarraituko dugu eta aukera izango dugu danon artean aurrepausoak emateko. Bale, boskatu, ezta? Boskatuko dugu. Aldeko boskat, kontrakoa. Bale. Nik azalduko kontrakoa. Guke ikusten dugu, antirrazistak mozio bat aurkeztu dauela, herriko talde bat dela, eta, ados bazura. Ados edo kontra egoleikela, baina gure ustez pakatu. Zuzendu hori mozioa edo euren pentsamiento edo euren proposamenak gu ez gara kapaz eta ez dugu ikusten ondo zuzenketa bat egitea. Horregatik esaten dut, beste gauza batzuk, ados eta kontra gauz, horre esaten duzuna gaitik. Baina, no toka, gure ustez antirrazistak aurkeztu da mozio bat, eta bai edo ez, baina zuzenketa bat, zer guzti. Hobetzeko proposamena direz, haratago doan esan da gure zera bat da, referentzia zuzena egiten dotzu, kompromiso zehatzak hartzen direz hemen, lanean jarraitzeko. Horri badaki, baina zuzenketea... Zuzenketak ez da zuzenketa proposamena lankidetzan. Pasan añadido edo... Eta aukera aukide hori, batzordera gonbidatu ezen direz, eta honen inguruen berba egiteko eta adostasun bat gonbidatu jakien, eta ziren beste bat. Bale? Bale, ondo. Kontu emoteak, 8. puntue. Hemen, nikatzaren puntu pare bat, besteak batzordetan eta landu direz, hain puntu ez. Bandoa ikusi dozu edanok eta sare sozialetan urten da, enplegu publikoaren eskaintza bai, hirigintza saileko administrazio lanpostu bat betetzeko. Hemen zehazten direz, zera guztiek, posizio fasea, lehiaketa fasea, epeak, eta referentzia egiten dutzu 2025ko abuztuaren 4ko 146. Argitaratutako oinarri orokorrei, bai? Hainbat eskaera sartu direz dira, ez da eneko kalkulatzen dugu, Momentuz 89. Hori da, gaur 89, hori egune galditan direz, beraz, egun bat segur, hori hau da ikusten da. Lemoan lanetik bezagaldu da, eta prozesuaren usten ikusiko dugun horren boltza bat sortuko da, egun horretik egin dutzu animatu jendea. Naiz eta lan postua lortu lemoarako, horre ditan da, egia da administrazioa movimentu handia dagoela, eta da aukera bat lanerako eta horretarako gauz. Eta beste bat, atzo sartutako, atzo ailegatu berriz sarrera bat, bai? Gogoratzen dugunez, 2022ko uztailaren 20an, sute bat gertatu zen estazioa 15 erekinean, bai?
badakiko danok zeri buruz gabizain. Suteak eragindako isurketari eta hau itzaltziari dagokionez, ura agentziak salaketa espediente bat ireki zuen. Bai? Aspaldi honetan, azken hilabetetan, batzar batzuk egin direz horregaz, horreri espedienteari jarraipen emoteko ze hor egon zan, eta hori aurrera joan behar zan. Aragoz, hausteak jabari publiko hidraulikoari eragindako kalteak 3.000 euroko diru zehapena proposatzen du ura agentziak. Bai? Egi da beste batzar bat egin ziren uranan batzarraren bat, eta gero propietario guztien abogatuek kartu ginen hemen eurekaz, eta salduiekin apurtzio prozesua jakinaren gainen egon direz, eta hori, proposatzen dauena da 3.000 eurokoa. Egie da, murrizketa batzuk proposatzen direz, borondatezko ordainketa bada 120ko deskontu edo egongo zan, eta horretaz gain, horretaz gain onartzen bada proposatutako zehapenaren 140 aplikatu daiteke borondatez ordaintzeagatik eta erantzunkizuna aitortzeagatik. Orduan, 3.000 horietatik 2.800 milioi, 1.800 eurokoa izan litzeteke, barkatu. Bai? Orduan, guk bakarrik informatibo gaiagatu diako, eta horre propietarioi urak berak notifikatu hotzi egunok hasi zingo zan, seguri hau esaten dutxuten, atzeko datako sarrera deko honek. Eta hori da deko gune. Eta azkenengo puntua, eskaerak eta itaunak, publikoan da fokusio zartu, barkatu, bai esan. Nik badeko, pasan urtean, proposamen gendu bide publikoaren inventario egitea, presupuestata sartu den. Eta, alde batetik legezko hartako, eta beste batetik, lioak sortzen gauzelako. Adibidez, lehen horietako kasu bat, lehen bide bat, izu zein den, uste hor, lehen publiko izan zena, eta kartelen baten publiko agertzen da, baina orain pribatoa da. Eta, mugizten dago, bini dauz biate, eta zelan hori. Zelan dagoen? Horren inguruan joan bere ikusten dut, bere kasua dela, aspalditik landutako kontu bada, hainbet batzar egin direz, beragaz eta bere abogatuagaz bebai, momentu honetan erratutez hau apurtu galditute da, Zaion Ander, ze abogatu, zirkustantzia zaikiz, eta martxan pareko da etortziaz batera, hainbet dokumentazio eskatu da, bide publikoen liburuzka egon badau, eguneratzekoa ikusten dana apu berriari begire hori badekoa apunteute, baina kaso konkretu honetan, berak dakinak baino beto, zelan kudiatu da. Eskaera bat egon zen, ate hori bintzeko, begitu zen hemen, teknikoek udalan dagoen dokumentazio guztie aztertu eta gero ontzat emon zeudien eskaera horri, gero etorri zen beste osokide bat horren kontra eta horregaz adierazten ados ez dagoela, eta horra ziren hainbat batzar egin direz, pila bat dokumentazio eskatu da, bitarte horretan argitzeko esan jako berak zeuzer badeko hori justifikatzen dagona, berak esaten dagona, ekartzeko eta udarrak ez dugu inolako arazorik, hartutako erabaki atzera egiteko eta dano pozik. Bai. Eta jarraitzen du, ateak zabali da, batak berak. Un momentu honetan geldiri da, berak eskatuta, baina bai. Kontu handeko. Bai. Hori ez dago bat, argi egongo bazan berak esaten dagoena baina egongo zan. Horretik apuestu nahi duen, hori esan, hori inventario baitiko.
arazo bat, leko arazoa beda, eta ez dago gine, eta horregatik, horreko arazoak konponduteko egin eta bai edo bai. Alde batetik, beharrezkoa da. Eta horregatik aurkeztu genuen, eta urten, ia seguro aurkeztu genuen. Zer pedeukazu den diskustok eta proposamenak edo aurkezteko. Horregaz hasiko gara enseguida, bai. Esan ere, bai, esan goiatxu, bai. Guk aurkeztako, eta... Bai. Igual urrengo batzordeetarako, igual behaztea horrela buelta batzuk emoten, finkatuko da gure gozo danon artean epe bat, eta... Bai. Gileek enpazten dira, toda... Gileak ez, esan zera, egunen luzea urtea laburre, esan dugu baten hor, eta arrazio guztia. Bai. Bale. Alberto publikotik, zeu zer? Ez? Bale. Hala, eskerrik asko.